Javi. Txurru. Haupa, atzaldeon. Kompra egiten, naiz. Ze berdek? A ber, furgoneta botatala gauzta, tio. Hemen bidien. Nola? Ta zu ondaltzen, baina ze, azidente bat? Ez, arzidente bat ez, averia bat. Averia? Ta furgoneta ondo dau? Bueno, ez da gitxako, olizue, o gasolina, o embragie, o ez da gitxo, baina. Hemen hau. No fastidies. Bian, moten, lasai hone, Euskal Herria zoragarriek eta furgonetakin, furgoneta gabe, guk eharkingo dugu, hasi lasai ontzaitxe iritsiko gala, iritsi behar dantokia. Ene, Javi, baina zelako laguntza, bueno, oinez jugonaz, bidea soluzuño tobaukot. Ogoen kompratxenen ez, dautzi jazu? Bai, ala mutil. Joe, lagun, zelako laguntza. Akabo, ene. Bueno, iba, seleku guapu hau, tu. Zer ustez dua? Javi, eldugaz, lagun. Eldugean, nin gaude, bueno. Danango. Bueno, embragiaz. Bueno, hemen gaude. Hori da la importantie. Zea kontatu ditzuzu, baina. Seleku guapu. Pasaido nibane. Pasaido nibane, altxor bat. Hau guztixe seguridad da, osea. Zer nahi, bai, eunen baten akaso. Bi bizitzatean ez. Hau neuretzako sorpresa bat izenda, baina neuk zeuretzako beste sorpresati bat. Bai, ala? Bai. Bueno. Bakizu bizitza ondan bigarra aukerak egoten dira zela. Zuke mate juzu. Munduen, bizitzan, bilagonan da baiebin. Eta ikusi, honek be, seguramente ezagutzen dituzula. Apa, gu Xabi eta Jokin gera, enkarterritik atoz, bera sodupetik eta ni Balmasedatik. La Guardian egon ginen zukaldatzen eta orain etorri gara ona urrezko domina irabaztera. Hobeto egingo dugu eta hemendik aurrera izango gara erreferente bat Euskal Herrian sukaldaritza maila. Aupa, Aupa, enkarterri. Ojo, cuidado, hemen gatoz berriro ere. Zarauzko geldiezinak gara. Eta Ainara eta Borja gara. Lagunak eta auzokidea. Aurrekoan nahiko finibili ginen, baina oraingoan... Oraingoan dantza abestu biluztu eta ondo pasatzera gatu. Oraingoan bai saria, irabaziko dugu saria. Guria! Apa Borja! Apa saltza! Kaixo! Kaixo! Gu Eder eta Lara gara, lagunak txikitatik. Lara irakaslea da eta ni diseinatzailea. Bermeoko programa, lehenengo programan bigarrenak geratu ginen, eta Ederri zilar kolorea gustatzen zaion arren, uste dut nahiago dugula urre kolorea. Hori da. Beraz, behar beste estrategia erabiliko ditugu, pelota egin eta abanikoak erabili. Lehiakideak, ongi etorri Pasaidori baneko saio berezi ontara. Ongi etorri saio berezi eta importante ontara. Aurreko hastietan, ziarrezko dominak eta lortu zenituzten, gaurkuen urrezko dominak lortzie helburu dakazue. Errepeska honetara irabaztera gatoz. Urduri gauz? Urduri gauz. Hombre, gusaria irabaztera etorri gara, ez? Bai, bestela, etxera gara itzultzen. Ezin gara buelta, oia. Oainguan, gu ez gara bigarrengoa gatu, nara, egatuko gea, lehenengu. Furgoneta? Ez. Bigarren aukerak? Bai, eta horrelako bigarren aukerak, horrelako parajetan, lehenengoa baliran bezala aprobetxatu behar dira. Bai, ez da zer deritzuz be. Osondo. Ongietorri berriz ere, haze plazerra zuek hemen ikustea. Eta ze guapo, eta ze elegante. Bueno, beti. Eder, adibidez, Eder Lara, zeuek betiko moduen, Guapo, elegante. Divina da. Zei karriko zuek gaurkuen? Pasadan programan, talde berdea izan ginen, gaurkoan urdina gara, eta gure jantziak berezeki egin ditut programa honetarako. Divina de la muerte. Bera Barbie eta Niken. Total. Glamurra egia da, glamurrean, talde urdina irabaziko dute, fijo. De calle. Bueno, Jokin Xabi, seguna bebai, atzo josten dana gozari, ez da? Bai, mantala handitzeko, berriro. Gaurku, mantala txikio, zer? Berriro XS. Eta mantalak, betikoak, Jakinda egin azuten bizka bat luzeago edo. Borja Ainara, Bota. zuze irabazteko prest? Beti. Bitu, ni batira bat bandima otartian. De lujo. Postria izan ezik, beste guztietan bikain. Lehenengo platera, kolako putxera, ondia. Postri huel uretara be botatzen xiko da, ez da? Abitu, ez da plantxara. Eder Lara zein jozue. Bai, baina arropakino barik. Barik, Bueno, beti. zuna dizun moduan, txurru. Gaurkoan bai, irabazten badugu, biok uretara goaz, Zutani. Eta imaginatzen gaurkuen be, sari xanbila etorri sariela, ez da? Guztiz. Bueno, ez ez talatu, betiko kontu eda, bai, bi sari. Alde batetik, Michelin izardun jatetxe baten afaixe, eta beste alde batetik, posti izarretako hotelazo baten egon aldisa, beraz. Oiesek, sarisek. Oraingoan, a muerte joango gara sariarekin, saria nahi dugu, saria lortuko dugu, eta joango gara asteburu pasa. Javi prestatu dagoen platera, barriro ikusi barik probabiko zue. Beraz,
jarri, mai gainean dituzuen begixetako mozorruak, bakizu ez lakudan asuntue. Ni urduri no, zer berriro, a ber, ze izango dan, eta zitzan izango. Nien hau urduri, nina hau ikasita nator. Eta subido jakin, enun espero eta hemen gaude. Toma esa, hau pagu. Seikote, ez tozu ezebez ikusten, ezta? Oso Edarto. Bueno, pasait hori baneko lehenengo errezetie, hause da, Javi, eta txekuek ikusteko gogo asko genuen godi, beraz? Hamen dakazue. Usain jarraka. Txurruk esan dunean, usaiana, nei, itorri zait, arraina berriro ere. Eta nei itorri zait? Du, arraia baino hobeto. Ni. Lehenengo bikotie, Jokin Xabi. Prest? Bai. Venga. Findu mokoak, eta estatu aurrera. Iriki haua. Geixio iriki, hortxe. Ze mouz? Sos esan ginke? Oso zaila. Oso zaila. Nik uste, ekipo berdea gezurretan dagoela. Eta zeure txandie probatzeko. Findu mokoak, eta estatu aurrera. Usaimenak inaziko, da? Hau, ireki. Zapoa, Bai? salsa americana, Baita? langostinokin. Irurak batera. Ze Borja, urduri zer? Ez kantatzen nahi nintzen, Javi, zuetzeko kanta bat indut. Bai, a ber. Bai. A ber, eske ontsen hartan nindut kantan ja, eta Zaiako herritik dator Javi Ribero, beti, oso bero. Kompetentzia, perdona gugara, abestu alduten bakarrak. Hau ez da abesteko programa bat, ona, sukaldatzera. Pistaren bat lortzen dut, abestiarekin, pixka bat, Jake gure pasaiak badakan kantat, banik egin dut, bertsionatu gure Javirentzat. Ea ba, Egon dizonekin? usaimenak inaziko. Vale. Nila, ahora. Borja zentra, Bai. Ireki Jo, haua, bai. hau pikotia. Ena, zelako bikotia rapozun, Urrengoan zurekin. Tipo jatorra, baina. Eskerrik asko txurru. Zeuri etortze gaitxe, cariño. Ze muskue. Ojo, cuidao, arrain zopa ez da, baina hemen, gamba badago. Nera, ia zeuri ze moguzen mota jatzun. Venga, Findu usaimena, mokoa, lehenengo. Eta bastatu aurrera. Ireki haua. Geixio, hortxe. Hori da. Ona bai. Baina igertzen dugu zixan aldan? Bai. Bai. Ez esan, Kriston errexia iruditzen zai gainea. Badakit, legata saltxan da. Osea, hori etorri zait burura, eta horrekin lasai gelditu naiz. Hain ziur egotea eta esatea nik badakit zer den, eta gu zalantzekin ibiltzea, arraroa iruditzen zait. Nik uste dut estrategia dela ere. Eder, Findu mokoa eta bastatu, aurrera, Eder. usaimenakin, bale? Vale. Oi, beru, Ireki haua. Imotel, baina saldu egin xaue. Hortxe. Ni super ziur, daztatu zapoa, eta gamba edo marizko apur bat. Lara, zeure txanda, zeure momentu ebe. Ireki haua. Hortxe. Hemendik entzun duan moduen erresa da? Jakiti ezedan, o zeuk dudak dituzu? Macedonia Kilikolo. No, ni badakit. Zeu bat dizu, Niko jaskoa dela uste dut. Baina zelan izango da hoi askoak, Ari. Ez? Ez, klaro, ez, arraina da. Zelan jarriko dute hemen hoi askoa, por favor. Daztaketa inda, oin bai, momentu importanti, erosketak itxeko txanda momentu aldu da. Bai, bikote bakoitzak, 30 euro dutko ditu. Hombre, eske gauza. 30 euro. Bada. Boro bil. Gu bostekin egiten dugu, bueno, 30 euro, ondo da. Egingo dugu, pentsatu duguna, diru horretan dagoelako, nik uste dut honek, baiestatzen duela gure pentsamentua. Bai. Denbora kontua gaztiak, Ai. guztira 25 minutu edukiko dituzue, erosketak, komprak itxeko. Zein ditzen? Diru aldetik ondo, denbora gutxi. Bueno, bastakit, igeri korrika ala egan, ona etzen dan lehenengo bikotiak, abantaia bat eguiko dau, eta denbora eskapo datorren bestorrek penalizazio. Honetaz gain, gauzatxo bat gehituko diot erosketari. Ai. Ez dugu ikusi nahi aurrez prestatutako jakirik. Pentsatu, oso ondo! Pentsatu, zergatik dituzuen 30 euro. Claro. Eta ongi erabili hauek. Hombre, bazen garaia, pasaden programan, huegon ginen hor, sukaldatzen jotake, eta besteak potek, potetik atera dana. Bazen garaia hori gutxien eskentzeko, bai. Korrika etxeko prest, bai? Borja, Eder, baina jauzi barik mesedez horkertu dakagolako, bai? Zaitu gara, Eder. Astera goiaz, prest, Bai. Ez. Hanka Karin, Patrika Bero, ekin! Guazen Sorteon. gara. Sorteon. Ai, ama, Jesus maita, guazen. Oie pitata! Korrika!
sapua dela, saltza amerikarrean edo olako zerbait gehi langostinoekin. Legatza da. Eta gambake bai. Orduan, legatza eskatu dezakegu jatetxe baten. Ba, errender bat bilatu behar dugu hartzeko sopa Eta gero, eta basikoak. marizkoa. Bai, eta gero basikoak erosi behar ditugu. Basikoak erosi behar da. barra... Familia, lehiakiak erosketak egiten da bizo bitxartian, hemen pasaiatik, usan, gure gaurko lehenengo errezeta zein da ezagutzen. Klasikoa, goxoa eta erresa, benetan. Xapoa, amerikar saltxarekin. Sapua, rapi eta zeba hori? Ba, pasaian egon da, kostako herri txiki batean, un arrantzak tradizio handia duen errezeta klasiko bat. Euskal Herrian oso txertatu izan dena. Edarto, bueno, ba, rapi hemen dakagu. Hoi da, zapoa lehenengo osagai nagusia. Gero, beharrezkoak diren, otarrainskak, otarrain txikiak, horrelakoak beharko ditugu. Barazkiak, orrua, tipulatxa, baratxuria, azenarioa eta tomatea. Kaiena pikin bat bizi pixkat emateko, brandi ardo txuria, arrautzak eta irina. Eta honekin, sekulako plater prepatuko dugu. Arraindegi bat? Barkatu dago, zemen nahi Ostras! Itxita! Arraindegi bat hemendik? Malamente, ez dagoelako arraintegirik. Eta gauza purbe balduta. Ade, Cuidado, hemen. Kaixo, hola. Hola, egunon. Barazkiak erosten ditugu. Eder, Ze? bakalau. Berko genin, uste guztuen arrai pixka bat. Merluza pixka bat. Laguntza behar du, beharko genuke itxasapua eta langostino. La suerte del tonto. Horrelako jendeak Ale. meretzi du adokitea. Eta el bakalau. Ile zierro, El bakalau, hartzen dugu. Bai. Hoi langostinoak gira, bai? Hartutako. Hau bai. Eskerrik asko, bagoaz? Eskerrik asko. Bai, dale. Bai, Ui, dirua soberan daukagu, emango amabos euro. Eskerrik asko, dio, bai? Renova y tenerla bien protegida. ¿Cuánto es así? Ratito, pero el papel has hablado, no le eches sal. Vale. Gracias. Eskerrik asko. Suerte, vamos ahí, a tope. Hale, Jose. Eskerrik asko. Maragoiez, marcha. Venga. Orrua txikitzen hasiko gea. Orrua edo zuek etxean nahi dezuten barazkiarekin hasi zaitezkete. Orru pusketatxo bat. Bigarrena, azenarioa. Badakizue zuritu edo ondo garbitu. Honek azalfina dauka eta bere horretan barura joangoa. Oda, tipulatxa moztu egin behar dugu orain, eta tipulatxa izan daiteke tipula edo tipulinaren ordezko bat zapore pikin bat gehiago ematen diolako eta indar gehiago saltxari. Eta hemen ere pikin bat jokatu dugu, betiko tipula erabili beharran, tipulatxarekin ea asmatzen duten. Txurru, barazkiak prest, gogoratu, alik eta txikien emaitza hau izateko. Hemen dauzkagu, barazkiak erregosita, kolore gehiegi eman gabe, gehiegi ez daitezen gozotu. Behitu. Gamba zuritzeko, eskuekin hartu, hauek hartu bezala, zartaigira, eta zartaia su bizi-bizi-bizitan jarriko dugu. Eta honingo ditugu, flanbeatu, horretarako, kontu handiz, patxar pikin babota, eta Ostras, tu. zua. Ezagu zaine, tu? Segulako honek iten du gozotu momentuan, segulako zapore gozoa, eta segidan ardo txuri pikin bat. Eta orduan, gure ganbak erregosita eta flanbeatuta barazkiekin gehituko ditugu. Eta barazkiak erregosten jarretuko dugu. Eta horretarako tomatea gehituko ditugu. Hau da, tomate kontzentraua, ikusten dut pastoso guan nola dan. Bai. Honek, testura gehiago haukez, zapode gehiago, eta, gozotasun gehiago, mikaztasun gehiago, indar gehiago. Orduan honen ingo dio, hola, koiarakatxo bat bota, eta listo, nahikoa potentzioa dauka honekin. Eiu, momentu eritsi da, salda gehitzekoa. Zapotikan, ateratugu, bi xolomo horrelakoak, hauek izango lirateke hemen, hola, doblauta dauden hauek. Eta sobran ditugun buruko ezur eta zal horietatikan, saldatxo hau. Eta salda honek, emango dio, gure saltxari, testura eta zaporea. Saltxa, birriendu eta gero, prest. Horrelako testura. Eta esan dako, azkeneko pausua, gure xapoa txikitu, albardatu eta platera haratzea. Honekin amaitze dugu. Oso, no? Irina, jarriko du bandejatxo batian. Jarriko dugu pusketak hemen. Honik gatza puntiu bat botako dugu. Txurru, esan bezala, prestitxo horretik kaienatxo batek olioari lapore pikin bat emateko. Gehiegizko arrautza kendu. Zuertainien. Zu ertain bizitan, azkar zigilatzen nahi deu, arraia lehortu ez dadin. Eta momentu honetan ikusi dugula bixi-bixariela, kaiena, kanpora.
gure arrai zatiak prest, eta azkeneko bero puntu bat emateko gure tarrenskei, tamainaren arabera handixamarra nola diren, sua itzalita, oliotan utziko ditugu, platerean jartzen, ematen digun denbora. Gure saltxa, oinarrian, tapo busketa pare bat jarriko ditugu, polipolikeak. Hauek, zuzenean. Txurru etxekoak, itxasapoa Amerikar saltxan. Amarrekue. Hau da jatetxe bat, Lehenoko betan anuntzeo. Aldapan gora, pausorik pauso. Beharko genuen tipula, pusketa bat, Bai. eta baratxuria. Hartu pare bat, bai, nahiko. Eskerrik asko, baina berazko. Eskerrik asko, Zure oroimen ezingo dugu platera. Zure gatik, agur, guazen inara. Berberdea, batekin nahiko. Horrekin nahiko, bale. Bi gauza bakarrik hartu daitezke, ez? Bagu, tipula eta piper berdea. Tipularekin nahiko, eta ardo zuria. Ardo zuri emango diguzu plastiko baso batean. Ardo zuri, hemen rueda, berdejo. Vale. Behar dugu txakolikaina bat, eta gero bestaldetik brandia. Nahiko igual, Bai, nahiko, nahiko. Bai, Vale. eskerrik Mila asko. esker. Baina saria badakizute, Bai. Eta bizkaiko txakolina, baina, bueno. Daiteke. Hau dut aterako. Ez gara, segurando bortatu dira laborekin. Venga, mi esker, Bindilla pixketa bat eta perejil pixkat. Jendia ze kaiena edo... Bai. Kaiena? Bai. Eta perejila? Bai, pixka bat. Hemen jartzen behar zu bandoja hontan guapeton, guazen zurekin. Vale, ze behar dugu? Pipergorria? Berakatza izatekotan. Eta ya está. Bukatu dugu? Bai, Bagoaz. Bai, bagoaz. Bagoaz, guazen jai eta txurren gana. Bukatu dugu! Zen nahi eguzune. Bizkaieretatiko, beto, ez? Txarako Lehenengo postuen, Papi, Borja Inara, ongi etorri, bikote. Hemen gaude. Gainera, kaixo. Lehenengoan iritxiga, ez esan dizu, tabernetan eskatzea zala truku bat. No, Natural. piquillo, que pica. ¿Piquillo? Ah, vale, piquillo, pues piquillo, pa'lante. Si tenéis. ¿Y un ajito? Mila esker. asko, Muchísimas gracias. eskerrik asko. Gracias. Norri esan du Edari txikia askokin, zela? Edari askokin. Venga. Jokin, Xabi, gorrixek demora barruen, eta zeuek, Ez dakit. justu baina demora barruen. Justu baina demora barruen. Nik berriro pentsatzen lehenengoak izango ginela. Baina ez. Bueno, bigarrenak, irabazi dugu postu bat. Zilarrezko domina. Eder talar undauz, beste undauz. Nik uste du joan direla leso, no? Igual, zuz egin Donostira jundi eso, ez da. Lara, Eder, venga. Ze bikote. Bueno, heldu zarietanak, Txalo beroak, biziontiak. Eta zeuek demoraz kanpos, pasau da. Kaos, drama. Kaos, drama eta... Tan aitzita. Denbora eskango azkenak, baina... Abantaia ez dugu irabazi, eta desabantaia irabazi dugu azkenean. Baina espero nuen. Pena ez azinue, beste lehiakidek baino 5 minutu berandu hasiko zareiko sinatzen. Bai? Javi, ze ikusten duzu? Zein izan da zuen erosketan, nik hemen patroi argi xamar bat ikustet, hiruok arraia ekarrizue, Bai. otarrenska ganbak ekarrituzue eta barazkiren bat edo beste, baina talde bakoitza, ze arrai ekarrizue. Eder, Lara? Gu ekarri dugu bakaioa, pentsatzen genuen beste arrain bat zela, baina ez dugu beste gauzarik aurkitu. Ze arrai? Zapoa, Eta ez duzu aurkitu. ez dugu aurkitu. Aio. Ainara... Igual rapia zan. Igual, bai. Jokinek eta Xabi, esan luke hor dagoen hori zapoa dela. Bai. Apoa da, bai. Beraiek aurkitu dute. Baino bedio, beak. Oso politak dira. Oso guapo torri dira gaur. Zapoa edo gu. Rapea da. Rapea da, hanka sartu dugu. Lasa, Ainara, lasa. Gandik naiz gazi zukan datzen? Sekula, lasai. Oaintxe bertan rape horren zaporia dakatagoan. Lasai. Borja, Enara, Esan, babitu. zuen apostua, Gu legatzarekin goaz. legatzarekin. Amorte a tope horrekin, ba! Nik uste dut talde gorria nahastu egin dela, eh? Dute legatza, eh? Garitu perrexilla, da, nik uste saltza berdea. Irinare. Saltza berdea ez da. Denbora kontue. Guztira, lehenengo fase honetan, 25 minutu eukiko dituzue. Eta bost, bakarri.
25 minutu, ja, gitzi bada, 20 minututan, zan, kenduko diogu gatza bakaioari. Ezinezkoa da, baina utzienez, saiatuko gara. Gauzak argi, dana klaro? Bai. Bai? Gozatzera eta kozinatzera. 3, 2, 1, hasti duzu tokoak. Bagoaz. Ados, bale, zu jarri tibularekin, jarriko ditu zuak, eta moztu batekin nahiko. Abetzen ezu, ondizien hause, venga, hause. Baratze bat nahi dexuterik. Bueltak ematen. Ordu, Ainara, venga. Nik ingoten esangoa baratxuria da tipula, ondo moztu txiki-txiki, eta gero perejila. Bale, ni bitartean, egongo naiz, kasuelita bat hartuko deu saltxa ito. Bale, bai, azta. Hemen pelotak eta ez dago alixo. Zer guapo zarete hain de zerka, Bai, ez da? Estrategia berri. Ventiladorea. Ederra izugarria, ventiladorea, abaniko. Agora abanikoa bera, peloteo puro y duro. Hortze garelako bagoaz hemen gaude. Ez bainik antez hau, Bueno, bota, ala eta guztiz tipularekin ez berdin da. Adibidez, talde berdea, asmatu du. Otarra eskarekin, asmatu du zaporekin, 2 barazki eta 2 ardoak. Hien asmatu dutenak izan dira. Olio asko igual, Joki? Que maia zutorri. Pantau. Aire, baina etorri honea mendik. Babangoa. Talde gorria, legatzaren partea, zapoaren ebakiaren nahiko antzeko ekarri du, eta, bueno, antzeko zerbait plantatu ezaken, amerikano batetik urrun handikoa. Bueno, Borja, joainguan guria da. Gurea da, eta gurea. Zaria Ez gurea. dulako inorrek ibinik erosi. Gorriek saltza berdea egiten ari dira. Bai. Zero, osea, agur. Zertan gabitza, ber? Ba, hemen, nolabait, saltza egiteko, buruak erregosten, hemen, tipula eta pipertxo egin dugu saltza prestatzeko. Ondo, denbora galdu gabe. Langostinoak pasatuko ditu batiroarekin, Bai. gero ateratzen dugun saltza nahaztuko dugu barazkiekin. Bale, nik frigituko ditu solomoak eta langostinoak. Eta gero nazten dugu dana, Venga. eta usten ditugu 2-3 minutu. Javi! Borja, erra martxa. Pimba, askar, gai oso. Bizi, tipula bat txikituta eta perrexil pixka bakarrik. Beteo baina behar hortza, laza. Javi, ez dugu ez da behiratu, nik uste oraingoan bete-betian asmatu Oso dela. lasno. Bete-betian. Laguntzera zatoz? Edorez gauza bat esatea. Sukaldatzen aste aurkezuela. Vale, baina lagundu purbet. 5 minutu pasau diez, 5 minutu, azkenengo ja? 20 minutuak neskamutiak lanak bukatzeko. Ura bota gainari ura. Pilo bat. Talde berdea, benetan, fin. Ari dira, buruak erregosten, zapa horren zatiak aprobetxatzen salda egiteko ez, baina saldan egongo dira modu batera edo Nahiko bestera, fin, bai. eta barazkiekin egur batean. Zoragarri. Horrexet? Borjaten ara, bueno, behien bizipoz hortan ari dira. Tipula erregosten ari dira, perresila txikit dute, baina ez dakate osagai gehiagorik, hortaz, ba, bueno, momentuz ari dira. Ardo pixkat, ardo pixkat. Ardua, bota ardua. Borja, bixi-bixi hori. Bizi-bizia garelako, kokoririkoko. Iez Egiten duzu, hori, kantari. Hau oso mantxo doa, a ber. Guztia, ez? Bai. Talara eta eder, 8 azidez ez autu. Tipularekin hasi dira, bakaioa piperrak eta baratxuriak dituzte, eta, bueno, pues, ikusiko dugu zein den beraien planteamendua. Zapoa nahi zuten, baina bakaioa ekarri dute. Vale, jazten ditut jagan bakan Bai. Guztiak? Pa dentro? Bai. Venga, pa dentro. Ezin dezaket ezer egin, baina gutxienez ura aldatu diot, ia horrela pizkatxo bat gehiago gezatzen den, Ondo baina moldatzen bueno. ari gara, Ai, horrela ura aldatzen tita, Bai. frotetan. Hortxe galako, dena gozo. Venga. 10 minutu pasau diez lehiakideak. Txurru, Javi. 15 minutu geratzen jatu ez. Gauzatxo bat. Txe, Borja. Larari nahi dugu deitu. Larre ber. Bueno, deitxu larra, venga. Bota. Eta dakaula privilegio bat. Eber, Larra, entzun. Entzun guri, Dei bat entzun. bakarrik handakauta. Nejarri men. Nik uste egingo deula legatza saltxan. Txinez ikasi dute, ez? Orion ez zuen saltzarik egin, eta gaur ditu dio lagunari, galdetzeko aber nola egiten zen saltza. Baina, Beste gauza da, asmatzea ze saltza den. Oida, nik ingo nun aurren abintza tipula potxau, Bai. tipula da baratxuria potxau, Bai. gero ardo txuria eta ura bota eta azkena irina abintza. Jo, larra zonda izia zuean akitona. Hilarra, zerue iragozitxea kasu horrekin, Pizka, mehezita. Moztu bio, larra eskerrik asko, plazer. Eskerrik asko, agur larra, gero gaude. No, bai, hasta. Beste Larrak deiona. esaten duenarekin, Larrak Bukaeraraino. esana. Zenba denbora gelditzen zaigu, nik ez dute zertzen. 15 minutu esan dute, ja. Gutxiago. Hori salda aldao. Bai. Salda... Hori nahaztuko dugu. Nahaztuko dugu gero, hemengo saltzarekin, biak batera,
Da gero markatu zapua. Hori da. Ni faltatzen zaio hendikan, botako diogu txakolina. Dale. Bando ba. Aire, aire. Baina gurek... Ai, ba, Dios, zeta gari gari. Eder! Ke gerra, Eder, mesedez, platua puskatu barik, apurtu barik, 10 minutu. 10 minutu, oso ondo. Lasai, gu lasai, Borja, eharke gaude. Bai. Ako dio, no? Utsi. Baina, plantu. Vale, atera ja, arraina. Bai? Bai. Bai. Bora dakau, ez da? Barkatu zema demora gelditzezan? Aiba! Ni ez naiz izan! Ni eres! Gutxienez, eukiko dugu sari berezi bat, guk ez dugulako esertxorik ere bota, Ikutin dezu? Mamu badago. Zentratu gaitezen, Borja? Gaur ere bai, aurrekoan bezala, Ostra, ura, azkar! Jo, irina bota degunean, zer gertatu da, xum! Dena gelditu dala saltxi gabe, orduan eskatu diot Borjai ura botatzeko, saltxa hori berriro berriskuratzeko. Eta oso ondo, Ura bota du eta berriro berriskuratu du gure saltxa berdea. Beste eske, ze ekipo nahi den? Kristona. Dios, garra. Irabaziko. Eder, zeta zabiz? Hau, bakitzen. Koraunik episkat? Bai. Zera? Hartuko jara bat. Bai, agian hori, bueno, oso moduan. Zeran dago gatza? Ostras, Jokin, Xabi, berdiak. Gauzatxo bat, edarra dau, Bai. Eta, esango dut beste zozer, zeueina, baino pixkatu betxua. Ziur. Zurru etorri da, gure saltza daztatu du, eta esan dau, berdena baino betoa zegoela. Hombre, musu bota mandiot ito. Agian, irabazteko aukera daukagu, ze profesionalak dira, Bai. Ojo, piojo. Bueno, a ver. Berdia dia gure favorituak. Bai, eta gu. Beste saltxa gehiago gustatu zaio. Orduan hor, parekatuta daude bi horiek. Besten saltxa, nire ustez, ez da. Igual aukera dazkagu. Urdinak edertalara, saltxa indakate, bakailuare gorritu du, eta platereratzen hasi dira. Bueno, berdien haguendikan uste bukatzeko dakatela, hemen airia saltxakin aurrera. Eta arraia haguendik eiteko baino, nik uste eta hauek jokatuko dela azkeneko unean puntu egokia ematerekin. Eta aldik, eta gorriek, saltxa berde moduko bat egiten ari dira, eta arraiak azolan zegoen, baino suabe xamartzi joan. Entxufauta dago? Entxufauta dago? Venga, guazen pixka bat itzea, pixka bat, Pixka bat. Azkenengo 5 minutuak lehiakideak. Polita jartzeko. Bai. Honekitzinean, Eski hori da, ondakinak ez nahaztu bezala. Honekitzinean. A ver. 3 minutu, azkenengo 3 minutuak. 3 minutu, ba, soberan bi. Ber, nik hau gainetik botako neban, Dago, ardua, ez dugu behar gehiago, ez da? Hemen zeutziko dugu. Ba, Jokin. No, lasai, bota berrozko hemen saltza, Maitxako baina txarun. Egingo duguna da, txarun, Jokin, nos vamos. Denboraren barruan platerak eginda behar duela, Perfecto. Listo. Sakamos ya. Bai, zea, inga bera bota. Minutu terdi, 90 segundu. Ez dago Minutu terdi, inga, ez minutu dago terdi. inga. Bota, ba, sushi bezala. No, es que minutu terdi contada. ¿Qué hacemos? Nada. Minutu bat. Ba. Potente. Eder, hau da agian pizkatu bat gazia. Ke ba? A ber, guk ez bai dugu gure platerrean sinisten, nork egingo dugu. Lara, Eder, zeuek oso pixkorruka gozu, Hori bakarrik dinotzuet. Gauzo beran geroko. Ez hono etxezan, itxasoa behinkatzekon, jak, eta itxasoa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, arbitu. 4, 3, 2, 1, denbora lehiakideak utzi danak, lanona, zoizonak. Ni oso gustora nago gure platerrarekin. Bai. Arraina ez da, baina gozo da. Itzura ona. Bai, konfidantza daukat. Bai. Egia da, gure ideia bai atera dugula, hor, eta uste dut asmatu dugula. Asmatu badu, nik uste dut aukerak izango ditugula. Baina itxura aldetik... Dotore dago, bigan baiok hortxe, lehatzagarra. Dastatutako saltxa berde hori gureak dauka, besteek ez daukate. Oso mende gurena. Beraz, gu gaudela gertuen. Gertu gaude, hortxe gaude. Zeikote, ze lan onain jozuen, hemen basait hori, baren, lan edarra benetan. Zoizolak bihotz diote, zamentxe duen 3 proposamenak, oso anitzak, oso desberdinak, oso politxek.
Baina zelakuek, Javi. Eta bai, konta guztu zer da gaun hemen, abiez, Xabi Jokin? Zaitu gara egiten, rape bat Amerikar saltxarekin eta langostino batzuekin. Ea, esmatu dugun edo ez. Amerikar estiloa? Izen arraroekin, ze Amerikar estiloa? Talde gorria, Borja Enara. Orain honetan, basaiatu geha europearrak izaten eta ez hain euskaldunak. Eta platera indegu pixkat txikitu, ikusizu saltxa murriztu indeula, ez dizugula jarri jangelako platera bezala. Zer da plateran dagoena? Legatza, bai? saltxa berdean. Legatza saltxa berdean. Hoi ez bada euskalduna? Baina, aurkezteko modua. Aurkezteko modua, bale. Legatza salsa berdean Europarra dela. Oie, repetit. Eder, Lara? Gure platerra be izena dauka. Gatzaina. Gatza eta arraina. Xalau ez zeu, bai. Baitu, txispa pixka jartzeko izen hori jarri diote. Bai, ondo. Baina hauek, agur. Eta hau esan da, 3 proposamenak mai gainien, beraz lagun, gurasunien aurrera. Amentxe, Pasai Donibaneko errezetie. Zapoa, Amerikarreran, otarrenskekin. Izena Eta abizena. abizena asmatu. Zein dugu? Bueno, alegatu saltza berdian, da, ez dugu asmatu? Baina zertzan, ez zaizu irutu zuri saltxa hori berdia zala. Bai, neska mutiak zaikote, heldu da egiazko neurketan garaixa. Xabi, Jokin, mesedez, hartu lekue, favorez, eta gorrixen platera eta proposomena. Gorrixen platera. Bueno, Zapore puntue, beste zoze Zapore aldetik oso gau, Negatu oso gau. Eta hauek hori esate badute... Ni janao, lasai asko. Lasai, nire lasai. Finalera, gol! Lasai naz. Gatzaina, gatzaina. Gatza tarraina. Gatza. Bai? Bai. Zepena bat da, saltza super gozo dago. Sí, saltza gozoa, baina toma egurre eman digute, A ber, baina egia da. Egia da. Berdien proposomenakien hasi, favorez. Cuidado, gogorra dagote pizka bat hau, Ondo probatu, ondo gastatu. Bai. No, ez dago txarra? Kriston goxua dago, por favor. Horratez dago txarra? Ez dago txarra, kriston goxua dago. Ainara, nik kostatu gintzait hori puskatziak, gogorra zeon. Bai, arrazoi dakazu, baina ez zaporezekan. Kriston goxua zeon. Lara eta Ederren proposomena probatzie falta jatzue, beraz. Gatza asko dako honek, Josu maitako zen. Haiek esan duten bezala, saltxa oso goxua dago. Bueno, argi geratu zaigu, salsa ona dagoela. Vamos. Egitu dalako guapa. Eder, Lara, bikote urdine, segun txanda, gorrixen proposamena probatzera gaztatzera mesedez, guro zuenien. Zerako itxura dakate? Itxura gurea, baina hobeagoa, osea, egia esan behar da. Ze, Lara? Marmi. Txundituta. Bukatu dezaket? Larak bazkaltzeko eskatu du gure platera. Bai, jazta. Oso harro nago, Nire, bai? Oso harro nago. Azkenean... Bikote berdian proposamena, Jokin Xabenta proposamena hortxe dakazua. Guztixez jan, baina, bueno, zatitxo bat hartu. Ze, gogorra dago, zer? Bai, ez Zatitzeko gogorrez, behintzat? baina... Oso ona, Oso ona barriro, gero... Nivela... Ez que arraina hau da. Dudak eukiko dituzue gero Arraina bozkatzerak orduen, baina... Zeu dinozu, arraina hori dela. Ba, bueno, saiatu gara. Oso nago, arraina da, osea... Saltza da, arraina, eske, vamos. Behin daztaketa inda oin bai bozkatzeko momentu aldu da, eta zeuek aukerauko zueze izango dan, eta zuzenien pasauko dan, bikote finalista. A ber, estrategia urdine irabazteko edo berdiei ondo egin dutelako. Gorria, oso itxura ona, Zapore aldetik ere oso ona, goxoa, baina zeukan zer ikuserik. Ez zen platerra. Eta urdina ordez, gatza. Bai. Nik uste dut argi daukadala, nork irabazi behar duen. A ber, bai. Segundu batzu euki dituzue gauzak adosteko, bikote berdia. Zein izango da, zeuen bikote finalista? Bueno, oso zaila izan da, beraz, zoriondu behar ditugu biak, baina detailetxo txiki batengatik guk erabaki dugu gorria izatea. Ainara Borja, puntua seguntzako. Finalera guaz, behekin jazta, mano a mano, pim pam pum. Jazta. Puntua seguntzako. Bueno. Eta segintzat izango da zeuen boska. Gure ustez, finalera joan behar dira? Berdea!
Pasaden saioan bezala. Bai, hasi gara berdin, baina berea. Aber dugun berdin amaitzen. Ba, biak benetan super gozo zeuden, osea. Baina egia da, uste dugula irabazle argi bat dagoela, eta irabazle hori. Talde berdia, Jokin Xabi, bigarren puntua seguntzako. Handia zintzago esela urdi. Bai, a ber, azkenean argi zeon. Bi plater kasu hontan, eta erabaki bakar bat, Javi. Lehenik eta ben, plazarra zuek ere berriz hemen ikustea. Talde gorriarekin hasiko naiz. Borja Enara. Zorte hon. Mertzi poku. Talde gorria, oinarrian, saltxan, osagai, bi baratxuria eta ardoa, bakarrik. Eta ez legatza, etzen gure protagonista gaurkoan, eta albardatu egin behartzen sukalatzeko modua ere, etzen aproposena. Aldiz, aurkeztu zuen legatza, puntu oso goxoan dago, eta saltxa ere ona dago. Abagoaz. Bate guzteula ez zertan asmatu, ez da? Berriro. Ba, Javik esan duenarekin, agian, aukerak ditugu finalera joateko! Ara, Eder, zorte hon. Gatzaren kontua argia da. Baina aldiz, esango dizuet, ez dela nik uste nuen bezain larria bestek esan dutenez. Eta saltxa oso goxua dago. Horren, denbora gutxian eginda bada ere. Gatza asko ze oina ez da. Bai, baina behantzako etzaio irutu. Eta saltxa ona egin dute, Urturi nago, Ba, finalera igaroko den bigarren taldea, gaurkoan, izango da talde... Ai, Jesus eta Jose Benito, akatuko egilean entxenenak. Talde gorria. Ez legatza, ez txitxarrua, baino bakizuzte? Bago, zela. Platerak egiten oso abila gehala. Arrazoiak talde bakarra igaro daiteke finalera, eta kasu honetan legatza oso goxoa dago, puntuz zoragarria dauka, eta bi taldek gerturatu ezaretenez, bietan prozesu egokiena aplikatu duena izan da. Eraz, zorionak eta eskerrik asko, plazer. Pozik nago, ondo egin dugulako. Ondo pasatu dugu. Atera dugu, besteek merezi zuten. Beste bibikoteak amor puro dira. Eta ondo pasatu. Bai. Oso ondo pasatu. Pasau zeuen sukalde txora, eskerrik asko bikote, eta Eder eta Lara, lan edarrain jozue, bigarren aukera be aprobetxaute, jarre aldetik behintzat. Bikote, eskerrik asko, eskerrik amantzalak eta horren esker. Laukote, zeuek zarie pasait honi, baneko finalistak zorixonak. Baina final guztitxetan pasatzen da moduen, gaurkoen be taldeko bisek proba biherrien batek probatzen dago. Eta aurkaresak aukeratzen dut daztatzeia ofiziala. Segundu batzuk eguko dituzue daztatzeia ofiziali aukeratzeko, eta bitxartean guzan gure pasaiko finaleko errezeta zein den ezagutzera, horxeak azue. Txurru, ikusten duzunez, azkeneko errezeta, finaleko errezeta gozo eta goxoa da. Zein da? Pantxineta. Toma. Hame nivela ziok, Nivelado, baina errezetaren zergatia, gure oso tradizionala eta historikoki oso ondia den azken buruko badelako, eta ezin gara medikan joan, pantxineta bat egin gabe. Perfecto, lagun. Martxa, osai egin hasiko gara. Estruktura montatzeko hojaldrea, arrautzak, azukrea, guk txokolatea jarriko diogu, almendra pixkat, esnea eta vainilla. Eta honekin munduaren bukaera. Venga, pasaitik mundura. Hasiko gara. Aldio. Lehenengoa, hojaldrea. Zati txikiak egingo ditugu. Lehenengo lana, hau izan behar du. Bestela, ez die denborarik emango. Hau, labera. Aurrez, 180 gradu, 200 gradutan, berotuta dagoena. Hojaldrea labean, krema pastelerarekin jarraituko dugu. Eta pastel krema egiteko, lehenengo pausua esneari vainilla puntua emate izango da. Gure pastel kremaren urrengo pausua, azukrea eta arto irin fina naste izango da. Kasu honetan, arto irin fina 70 bat gramo, eta azukrea, manoski, 120 gramo tartean guk kantitateak pixatuta emango dizkiegu eta horiek bete beharko dituzte. Arrautzekin jarraitxo aurretik, usaiak eta denborak, labekoa atera behar dugula esaten digu. Neu behi joat, Orain, hojaldrea kanpoan, gorringoak bakarrik gehituko dizkiogu gure krema pastelerari. Eta kasu honetan, 8 gorringo izango dira. Kontu handiz, banandu, gorringoak irina eta azukrearekin nastu, eta, oinarri masa moduko bat lortuko dugu. Vainilla harra aterako dugu, eta hau da. Hau da nahi duguna. Hau da vainilla zapore purua. Hau, barrura.
Eta erdin hasia dagoen garaian, boleko nasketa kazolara pasako dugu. Ezin osue, bota? Listo, eta orain, hau guztia, ona. Eta honekin saiestuko dugu, arrautza ez kuajatzea kolpetikan eta ez moztea, modu honetan fina geratuko zaigu. Eta orain, honi, sua eman eta pazientzia handiz eragiteari utzi gabe, 5 minututxo edo, beharko ditugu krematxo osatzeko. Irakin ostean, txurru krema... Zako kolori hartu dago, Ze itxura. Krema beroa txokolateari gehituko diogu. Eta hemen, beste puntu bat gatza. Honek beti emango dio, bisitasun puntu bat. Hau oztutzea da beste gakoetako bat, eta orduan, hau oztutzen den bitartean, gorringotxoa naztu. Erasin egongo baginen moduen, ez da? Berdin. LH, no DBH. Berdin. Bueno, LH nigulo isa. Eta pare bat, margotuko ditugu. Horren almendra gainerikan jarriko ditugu. Hortaz, hau, labera. 2 minutu, 2 minutu. Azkeneko pausua, labea, seituan, timbria joko. Prest, listo dago. Hortxe. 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 Gure krema, pastel krema, mangan jarriko dugu. Kategoriako. Azken ukitu bat. Glasa. Glaspikin bat. Klasiko gara eta klasiko izaten jarraituko dugunez. Txokolate pantxineta. Kontxirente. Musuko. Bora biago. Haupa mea behi. Lehiakideak erabakisea jartuta, bakizue, zein izango da daztatzea ofiziala. Jokin Xabi, zein izango da bikote gorriko daztatzaile. Borja, gatu. Borja, zein iruditzen. Oso, no, beste behin, jazta. Eta zeba, Borja. Ez da esertaz enteratuko. Sorry. Hau esan da, Borja, inara, zein izango da talde berdeko daztatzailea. Jokin. Eta aurrekuen ez dakitzeuk ezinan isen daztatzaile. Xabi. Bueno, baldatu. Horregatik, hain dugu Jokinek esperientzia hori bizitzea. Hori da, eskerrik asko. Ez da, zer Jokin. Eta ez da estrategia, etxekoek, ez? Beraiek esan dutena. Ez. Zintzoki ala ez, erabakixi hartuta, eta oin bai laukote daztatzeko momentu aldua. A ber, Borja, berdeekin gaude, hau ez da txorakeririk. Eta gaude, finala hundia, ninago, ja, urduri. Laukote, ez tozu ikusten, ez da? Ez errez. Edarto, hori da helburue, eta helburua oin, eta neure naia bertako platera ikustie. Hau da finaleko errezetie. A ver. Espero dugu beste postrea... Ez izatea, mesedez, postreekin ez gara ondo moldatzen. Hemen kostaldean gaude, oain txipiroiak edolako zerbait egin behar dut. Jokin, Zemoko politia. edarra, fin du mokoa, talastatu aurrera. Haua ongi ireki. Hortxe. Xabi, albiste txarrak ditut. Postrea berriro. Benetan. Seixan aldan, imaginatzen duzu? Macedonia ez dur. Mazapan. Pantxineta bat dela argi daukat. Eta ez dakidana da zenolako jaldrea duen, ze oso biguna iruditu zait, jaldrea izateko. Eta gero kakao dauka, ez dakit gainetik edo barrutik, eta almendrak badauz ere. Bikote gorrixe, Borja. Hemen txene laguntxoak. Fin du mokoa, Bai. eta daztatu aurrera. Txin momentu eta, Lubina goxue. Oso ona. Almendra, hojaldrea ere tartean zeon, krema ere bat zeon horreneon, banezken osagai batzuk oso finkoak eta oso seguru neon. Lehiakideak, entzun, badakizue, mailean topatuko dituzuen osagaiak, bai ala bai erabili behar dituzuela. Eta pareko saskitik gaurkoan 4 osagai hartu beharko dituzue. Ulertuta, ez da? Bai. Eta zu krema baldak izuiten. Kremarekin harrapau indiguen, baina krema iningo deu. Osagaiak ondo pentsatu krema nola egingo genuken, eta krema iningo deu. Eta bestela ondokoi, takata. Venga, Jokin, kendu begizetako mozorroa mesedez. Ikusi mai gainean dituzun osagaixa, jauik esan dagoen moduan bai ala bai erabili beharrekuak. Mai gainean ikusi dudana, argi neukan erabili behar zena, orduan super ondo. Hemendik 4. Hortik 4. Eta hemen badaukat. Hor dakasuna ikusitxe, beste 4 hartu. Txipiroia. Tik-tak, Jokin. Agabo, dio. Zalantza, billo.
Zehar gineukan, hojaldre bat behar zela, baina 3 motatako hojaldreak daude. Borja, mesedez, begizetako mozo barruak endu, eta gauza bardine, mai gainen da dituzun osagaixak erabili behar dituzu. Bueno, honekin ja zeun aski kremako zerditea bakau. Zongin. Vale, bat? Hojaldra dago? Bai, 3 txokolate mota, bat alertu dut, esan, azukre, bai, zegara, postre bada, azukre euki berdu. Eta tue ja almendrak, zait, kris bat zeon, etzan koko, beste etnekin zertan, ala, bat biru lau, bagoaz. Lehiakideak aukerak eta ikusita, bada, osagai bat, ezberdin hartu duzuena. Oinarria edo masa esan daitekena. Jokin, zure aukerak eta? Hasieran pentsatzen nuen hojaldre bat zela, eta hau ez dut ezagutzen, baina ikusi dut tantza hemen, arriskatu egingo dut. Eta ikusi dut okertu egin garela. Berdeak ez dut asmatu horrekin ez dakit frantzeseko takizertan, baina ez. Hojaldria zan amaitiaz! Borja, zurea? Bueno, ni hojaldra, txeko hojaldra, betikoa, tradizioa. Nik uste dut hobeto egon direla haiek aukeratzen, aber sukaldatzen gu hobeto gabiltzan. Bueno, ikusiko da ze pasatzen dan, goratuko zuet, Michelin izardun jatetxe baten afaixa eta bestalde batetik, 5 izarretako hotelazo baten egon adizia, beraz. Sari handizek, eta hortarako lana eta lana inbiko zue, hau esek irabazteko. Eta hau esan da, denbora kontuak ingoiez, gaurkuen Pasai Donibaneko final handi hontan, errez eta burutzeko 25 minutu ekuko dituzu. 25 minutu. Dana ondo egiteko 25 minutukin, egongo gara itota, beti bezala. Oso justo ibiliko gara gaur, Baina, Holanda jokua, jolastera. 3-2 bat, astindu zut ondoak. Zorte hon. Jarri zuk bestea, nik jartzen dut. Ez nea. Hau bera eramango eta inara, ez... Hau nola pizkutu zen. Hori. Hasi, eta lehenengo gauza, buelta eman eta labea piztu. Ondo aretira. 4... Zer kontxo hartu dugun, baina 1000 horri super txikiak, hau ez dugu inoiz erabili ez da ikusi ere. Bueno, lasai, segurazki orain ondo ateratzen da, Jokin, lasai egon. Da nik bai ez betatzen hau, baina zinen hojaldri ez da behartu. Ezberdintasun nagusia, hojaldreak kapa eta kaparen artean gurina dukala eta filoak ez. Baina emaitza oso antzekoa izan daiteke, ia berdina. Lau jarri behar dira, ez komun milojas, bat, 2, 3, 4. Ez nea, bota. Eta oin momentuen, osagaixak zeintzu biazen ikusitxe, aurretik igual. Gorrixek, ala tankera bardinean. Osagai aukerak eta bera izan da, oinarriaren ezberdintasun horrekin, baina esan bezala oso ezberdintasun txikia da. Parekatute orduan, finala. Oso parekatu eta. Oso, no. Hau ez kuskatu ikusteko zer itxura. Hor putxerban zer. Arrotzak netu zerin. Arrotzak netu. Zer bikote? Hemen. Gorringoak banantzen. Gorringoa banatzen. A ber, Javi, gu hemen zaintzen gure blaterra eta zuk... Gure sekretuak ateratzen. Ahoa itxi, mesedez. Eta zuek hemen digan, Oso ondo guaz. oso ondo, zoriontsu, pozik eta lai. Humoriakin beti ere. Beti ere, Bat noski. esan dezu dena bertzala, ez da? Osagai guztia behar Nik behar diren ala ez dut esan dut, neurriak zehatzak zirela. Hoxe, ez da berdina azkenian. Nik uste dut irina botatzen dela esneak irakitzen duenean. Eta haiek bota dute hasieratik esne hotzarekin. Horba, nik uste dut hortikan hobeto baslau. Lehiakideak 5 minutu pasau diez, azkenengo 20 minutuak. Oie, denbora sasar pasatzen zuekin, A ber, pasamatu baso. Pasada bada. Almendrak txikitzen. Bai, ez ditut nabaritu, orduan haian badauz kreman sartute. Eta oso finak ez dituz igerri? Ez ditut igerri, hala eta guztiz. Txosertako etortzen zara. Txikitu. Txikitzen, Txiki egiten. Finak, moztu, espada, gainean jartzeko, gainetik jartzeko. Zaite de barrautzakin, zertako da? Ez dakit zertako dan. Padarle horrela. Ustezeko. Zer? Ustezeko zer. Hojaldriai? Bai. Oso ondo, oso Baina ondo. gorri matzak zertako da. Ni ez dakit ainara, krema, nata irabiotzen ari den. Borja, bitu ze pinta. Ainara, krema hori azken mareatuko da, hainbeste bueltaka eta. Ainda da hoia? Bai. Nik uste baiez. Gozen, ikustea, ba. Kriston zapere hona da. Hau zer da? Berrita. Nire, banda pizkala zerbait, Hau fantasaio. Hoi falta zaio, venga, ba.
Zingo gola, puta? Bai. Ez, eske honek barruan, zerbait daka. Zerbait daka, bai, ireki. Hori amaituta dago? Ez? Ah. Javi etorri da, gure krema probatzera, zekala, esnea, irina eta vainilla, eta kristono txarra jarri du, eta hor ja pixka blokeatu ingea. Orduan berriro nere begiak beste maira joan dira. Oso ondo jundia gaina, bideon hartu du. Ez que hau behitu nola gelditu dien, du. 10 minutu pasau diez, azkenengo 15 minutuak. Berdin du, Joki. Berdin du. Montatuko dugu 1000 hojas bat, eta gero egingo dugu berriro, baina denbora gutxiago labean, aber leunago gelditzen den. Borja, labera sozez hartu duzu? Oantxe guaz, txuro, oantxe guaz. Lasai. Bai, neu lasai, baina denbora aurrera dihua. Azkarregi. Sartu hori laukitxo batzuk egin, oio jaldrea da, osake guriak behaien baino gehiago atxakoa. Patata zuritzekoarekin almendrari xaflafinak ateratzen, gizona. Txurrideiak. Bueno, Txurrideia. Motio handia. Etorri jo oso gora alemenaren. Ba, eta nik uste konturatu diala hojaldria zala eta esan dute, buelta nola emango jo, goikua ondo egiten. Nik botako niokia ni pizkatxo bat. Botatzen dugu pizkatxo bat esateko bota dugula. Bai, oin bai. Akago jago. Venga, bota. Hortze. Izak gehiago. Ez, pila. Bale, maniko boten, hau sartzen gure. Hauek bota haute kakaoa kreman. Eta nik nahi nun gainetik jarri. Baina ingo dugu almendrekin bezala. Botako dugu kremari eta gainetik jarriko dugu eta horrela asmatzen dugu ziur. Ez zaitu grumoiak? Txurro, grumo hitza o entzutea irutzen nahi. Batidorakin guk ere bai, venga. Venga. Vamos, egiten dugu bai. Denok batidorarekin. Txapuza komunitaria. Ainara, Zaporia? Zaporia ez da egin labian jarriko da. Erabaki behar dugu txokolatearekin ala txokolaterik gabe egiten dugu. Txokolatea gainetik almendrekin. Bai, bai. Hala jugamos para que sea totalmente erabat desberdina eta suerte baldin badaukagu eta bestela galdu du beti bezala. Lehiakideak 10 minutu geratzen diez, azkenengo 10 minutuak lanak bukatzeko. oso ondo tortu zigun. Atea ingo deu, atea zazu. Bitu que txulos, gure bai. Bez, leheno ikusi deu. Borja, Ainara, begira da asko ikusten ditutona. Bai, baina jazta, puntu bat behar genuen. Oin manga pastelera hori nondik ata da? Bete eta ustu. Bai, pim pam pum. Jazta, horrekin nahiko, behaiek dastatzeko nahikoa da. Hoize. Gutxarto goaz, baina haiek... Nik uste dut arazoak dauzkatela orain, Orain, bo. Kremak egin dio mangari bisita. Sartu eta atera. Esto zu esebez bien jarri? Dastatu egin behar dezu, ez da? Krema... A ver, Javi. Etorri honean. No, normalean, manga pastelerak plateraratzeko erabiltzen dira. Claro, gure gertatzen zaiguna da, bol batea bota degula. Claro, baina manga hortan sartuta genula, bol batean sartu deu. Zein ber genuen, gure hojaldria labian ze onda. 7 minutu, neskamutilak. Joder. Pues nada, bota almendra eta krema almendrakin. Nik uste dut, hau ez dela, gertu zu 1000 hojas. Orduan hau, kenduta, ja. Orduan, nik uste dut, atera behar dugula hau. 7 minutu. 7 minutu gelitzen gazo, soberan da. Hiru elaborazio egin ditugu, alde batetik 1000 hojas, supergozo gelditu gazaiguna, jandugunak bi bikoten artean. Gero, prestatu dugu bat krema pastelerarekin, eta beste bat krema pastelera txokolate dun. Orduan, hiru elaboraziotik bat aukeratu behar, aber zein aukeratzen dugu, ze hirurak gelditu zaizkigu, Bai. dotore. 5 minutu lehiakideak, azkenengo 5 minutuak. Ez du egiten, baina egin dago. Bai, dago. Hombre, eta horrela dago aziratizi lehenengo piztu ez. Ez dut ulertzen zergaitik ez dan gora igotzen. Zergatik ote da? Badakit zergatik ez zaien arrotzen. Labeak, bi resistentzi ditu, eta bekoaren gainean bandeja bat dago. Orduan bandeja hori berotu arte gaineko ez da berotuko. Izango da txokolatezkoa barrutik. Bai. Ez que oso zaporean txeko. Hartzen dugu hori. Gauen sorz. 3 minutu lehiakideak. 3 minutu. Azkenengo... Ze Borja, jateko demora beda dakizu? Bai. Talde gorria, gauz bakarra esango dizuet, labe hori ez berotzean arrazoietako bat, badagoelako zerbait beroari ondo zirkulatzen uzten ez diona. Arrautza? Arrautza? A ber, torri xoke ba, Ez, kontxo, ba, duzue behan... Joder! Hartu... Eskerrik asko. Bai, Javi,
2 minutu faltan orain abitzatzen diguzu bandeja bat Mira, zegoela. espero, hojaldria 2 minututan gora altxatzea, Bueno, eskerrik asko zatzagatik gaina goitiko lehenago. Hasieratik labea piztuta genula, Javi. Eta bueno, Xabi eta Jokinek obradore berri bat aurkeztuko digute gaur, 3. platereratzearekin hasi direlako dagoeneko. 3 plater platatzen, eta gure hojaldria oaindikan Hor barruan. gora altxagabe. Bai. Ez dauka zer ikusirik, baina probatu. Borja, inara, hau da refresca. Bueno, ez dakit irudia. Ez dauka zer ikusirik. Hau da. Hartu dugu miloja. Segun xua. Ostras. Nire aprobatu tenien esan dut, bueno, baina ezta, onarte, gure parte hartzea, eskerrik asko, plas. Ez, kriston goxua. Beti bezala, eske sukaldari oso onak dira. Minutu bat. Minutu bat. Atera, bagoaz! Kontuz gurekin orain, Igo da, Javi? Platereratu, denbora. Venga, ba. Ez dago, ez zeroan. Dena hor dago. 15 segundu. Bai, zea. Ah! Bai, bokilla mangarena eskatu zai ez dira jagatuko. Ez dela. Ez dira jagatuko. 5, 4, Venga. 3, 2, 1, denboran, eskamutiak utzilanak, danona, soixonak. Lortu dugu zer atatera atzak, montaten betxatu hemen ez aterako, ez. A ber, argi dago gure espezialidadia ez dala... Sukaldatzea. Sukaldatzea ez, aurkezpena. Gurea da, dastamen finala, zaporea ea harrapatu dugun, eta osagaiak. Gurea aurkezpena hobeagoa da. Eta nik uste dut, bai zaporea nik uste dut hobeto gongo dela. Beste gauza da asmatzea masarekin, baina momentuz posik. Laukote, zelako final handisa erregalau dozku zuen, soixonak, benetan. Bioz ez. Lan, gogorra, ona espektakularra, zorixon zekue. Platerak hemen, talde berdea, zein da zuen proposamena. Egin dugu lehenago milojas bat, baina oso gogorra gelditzen zen, eta azkenean egin dugu pantxineta moduko zerbait, txokolatez beterik, eta gainetik almendratxo batzukin, da gehi, kakaoa espolboreatua. Postre honetako osagaia gure ustez hojaldrea da. Orduan, behaiek hor faiatu dute? Bai. Aukera dauzkagu. Talde gorria, zuen proposamena, zein da? Hojaldrea, kakaozko kremarekin eta gainean almendra. Egia da, haiena pizza margarita dirudila, Bai. Barkatu, baina holan da, ziur, supergozo dauela, baina itxura txarra daukat. Nik esango zu gauza bat zurru zuri, bihotzetik. Ez, porque egon gara Javi eta ni jiji, jaja, kantu, giro, gauza pila bat egin dugu, ez dizu kantatu. On jaukela, kasu? Mana zu kantatzia! Venga, bota. Nera zute txalo pizkote begin horrela. Venga, ba. Txurruka, bihotzaz maite zaitut, janari erdizka egon arren, mesedez ezaztu gutaz. Borja, guk irabaziko dugu. Barriak eta algarak eta bromak alde batera lagata oin bai, Javin, platerra, proposamena, ikustie falta. Beraz, Javi lagun, azkeneko aldiz, Egiak Ai, buelta txokolatezko pantxineta. Txokolate kremarekin, beteriko, hojaldre, xaflabi eta almendra laminatua gainean. Berriro ere, izena eta bizena asmatu. Bai. Politxa, earrata, zertzan? Pantxineta, bagenekigun, pantxineta zala, baino, zer geha honagu pantxineta jaten. Eta asmatzen. Javiei demora galdu barik, kurosu nien, probatzen hasi, favorez. Lehen esan bezala, plazerra zuek berriz hemen ikustea. Bai, berdin. Eta Javi berdien postrie probatzen hasiko da, proposamena, platerra. Animo, Javi. Kostatzen jatzu, ala? Kubierto batekin zaie, baina probatzeko baina bai. Itxura ona baino? Baina gogorra. Gogorra. Orduan noria negatibo. Talde gorri xana, hortxe segun proposamena, Borja Inara. Talde berdearekin hasiko naiz. Filo masa, ez da hojaldrea, eta ezberdintasuna, gurina. Eta horregatikan geratzen da masa pikin bat gogorragoa. Baina aldiz, krema oso goxua dago, eta txokolatea ere, integratu duzue, kremarekin batera dago, eta esan bezala krema hori goxua dago. Mokauak funtzionatzen du. Pixkat bajoia sartu zait, ez dizut ez esango. Hojaldrearekin kriston emozioan ekan, baino, klaro, kremak ere bere garrantzia dauka postrean. Eta talde gorria. Hojaldrearekin asmatu duzue, planteamenduarekin asmatu duzue. Krema
azukre falta edo gozotasun falta dauka, zapore falta dauke, eta naiz 1000 buelta eman dizkio zuen, arrautz asko jarri dio zuen, mokauak funtzionatzen du. Argi dago horriek asmatu dutela hojaldrearekin eta ondo gelditu zaiela, gainera itxura ona dauka hojaldrea. Bueno, azukre falta zeukaten, Oso garrantzitsua da krema bat egiteko azukrea eraman behar du. Esan bezala, bi proposamenak funtzionatzen dute, bi proposamen eta planteamenduak onak dira, detaile txikiek, emango diote talde bakar bati saria, horkoan. Sarisek pluralien. Detaile txikitan erabakiko da, eta detaile txikitan guk hartzen dugu beti. Oso galduta ginean, kopiatzen egon geha, behaien pausua jarraitzen, oso galduta eta zanet, ostras, azkenian guk irabaziko deula. Sorte hon laukote. Eta guazan da, familia. Gaurko Pasai Doribaneko talde irabazlie da. Talde. Badagoz? Venga, txurru. Animo txurru. Berdia! Zego izari, bikote irabazlie, zorizonak. Ona! Guau, non espero, du, guau. Irrintzia, libanak bota zuena bezala. Justifikatzeko, zergatik, bai? Zuen akats bakarra, final honetan, izan delako masaren aukeraketa. Masa nola labetu eta krema pastelera nola egin, klabatu egin duzue. Baita ere, almendren xaflekin ere asmatu duzue. Beraz, zorionak. Baina talde gorria, benetan, mokauak funtzionatzen duela eta planteamendua oso ona zela. Zorionak zuei ere eta eskerrik asko, benetan. Plazer bat izan da. Kriston esperientzia eukite. Earra izan da, earra. Masa pastelera erabiltzen, labea lehenago piztutzen. Gauza asko ikasitugu. Beste aukera batean. Agian, hor gongo gara. Hemen txegaude, parte hartzeko prest. Jokin, Xabi, eta hemen, zeuen sarixe, izarrez jositako sarixe, hortxe dakazu, zorizonak. Eskerrik asko. Itxelin izarduneko jatetxe baten afaixe, eta bost izarretako telazo baten egon aldixe, oso merzitxa, eta bigarren aukera oso ondo aprobetxaute benetan, zorizonak. Bihotzez. Oso onak, benetan. Eskerrik asko, bihotzez. Familia, eta beti esaten dugun moduan, sari guztixen gainetik, eta lapiko guztixen azpitxik, gozamenez gozinatu! Ba, hor familia! Eskerrik asko.